Bai. Gerra ostean mantentzen zen, gerra izan zen esperientzia bortiz bat, herri honetan, eskual ejerzitoak armadak edo. Izan zituen, Agirren memorietan agertzen da, dato, 75.000-100.000 bitarteko soldadu kopurua, gudaria izan ziren. Tarte horretan, 25.000 hil ziren gerran, 30.000 espetxeratu izan ziren, eta besteak, deserriratuak. Hor zegoen, esperientzia bortiz bat, esperientzia gogor bat, eta zegoen, oroimen bat, estatu bezala funtzionatu zuen, erakunde baten oroimena, Euskal Gobernuarena, hori, Telesforo Monzonek esaten zuen, Telesforo Monzon izan zen horko zez, da? Konsejero izan zen, esaten zuen, ni lehen egunean ekarri zaten estatutua, eta manio nola proiztaz bat, eta bota nuen, guk estatutua ez genuen, irakurri ere egin, gauzak egin genituen, estatu moduan. Eta hori, esperientzia horre ekarri zion bat zere Agirreri, ekarri zen harako estatu pentsamentu bat. Unik hau deskurritu eta hau hain dela gutxi, materiala agertu da, eta ari da agertzen eta bar, eta bere eskutitzetan, eta agertzen da, beraz Euskal Herriaren estatu ikuspegi bat. Eta hori, gerra ondore mantendu zen, baina gero, hamarkada gaurrera dihoa zen bezala, pentsamentu hori dena, urte poderioz, exilioan egotea poderioz, eta bar, indargabetzen, batzen. Agirre gazterik hitzen, 60an hitzen, 54 urtetik joala. Eta bere ondorengo buruzagiek eta galdu zuten hori pixkat, arreta hori, inteligentzia politiko hori galtzen bat ziren, indargabetzen, eta arrun ba, iritsi ziren, ba, klaudikazio horretara, batzuk esaten dute, izan zala ignorantzia politikoa, beste batzuk esaten dute, historialarien hitzak dira, ni naiz ausartzen definitzera, baina beste batzu diote traizio bat izan zala, pene hori gintzuna, eta horre gintzuen akats larri bat. Ez, herri batek bere historian egin ezin duen akats bat, eta da aurretik edukitako zerbait iguko egiten. Horrela ez da aurrera egiten.